So this is what you can deal with, just to give you the flavor. Horrelakoak egiten ari dira gaur egun Polonian, eta zenbaki batzuk aipatuko dizkizuet ere. Polonian merkatua gora egiten ari da, orain munduko lehenengo 20 merkatuen artean gaude. Poloniar bakoitza gutxienez urtean behin eta erdi joaten da zinemara. Zinema gehienak multipantailak dira, baina baditugu ere bertako, tokiko eta eskualdeko zinema. Hemen ikustitzak ezue sarrerak eta nola hazkunde bat dagoen urtero saldutako sarreren kopuruan. Eta badirudi egoera nahiko positiboa dela ere Poloniako filmen kasuan ikusten diren filmen eta diru sarreruneko 30 Poloniako filmei dagozkena dira. Iazko zifrako betu ditugu beraz, iaz 24 bat, genu. 10%. This is how it looks like in terms of production. So we Eta dagoeneko iaz 10% hazkundua gertatu zen. Produkzioari dagokionez, 50 film luze daude urtean produzitzen, eta aurrekontua milioi baten ingurukoa filmakoitzeko, noski baldin badaude efektu bereziak eta orduan aurrekontua garestiagoa da, eta okasu horietan 6,5 milioiko produkziotaraino heldu gara. Nondik ateratzen ditugu finantzaketak, non daude finantza iturri hori, ez ere Polish Film Institutetik datoz, horretaz gainera ere baitugu bestelako mekanismoak, automatikoak, eskuzkoak. Automatikoa da moderatzaileak aipatu duena, 130 horri dagokiona, eta gero badago eskukoa. Zein alde dago bien artean eskukoan lehiatu egin behar zara. Zu baduzu zure proiektua eta konbentzitu egin behar duzu hautaketa batzordea, eta hor erabakitzen da proiektuaren arabera, aktoren arabera, zer nolako banaketa egiten den, aktoreak poloniarra badira, produkzio bitartekoa poloniarra badira, horren arabera aldatu egiten da. There are some private investors and we have regional film funds. There are 11 of them. Eta aurrerago ere gehiago zehaztuko dut eta gehiago sakonduko dut funtsen kontua eta abar. Oro har, esan behar da, badaudela inbertitzaile pribatuak eta baita ere badaudela eskualdeko funtsak. Ez dakit Polonian ditugun eskualdeen berri duzuen, baina ebiez mendi aldean, berariazko funts batuk ditugu, beste eskualde batzuetan ere baituzte haien funts propioak, eta gu baditugu Frantzia, Israel, India, Kanada eta Zelanda Berriarekin 5 akordio bilateral produziorako, eta badago mekanismo automatiko bat, 130ko murrizketarena. Nola funtzionatzen du, eta hain zuzen ere honi buruz hitz egiteko etorri gara gaur. Finantzak eta politiketan aldaketak geratu dira, otsailean jarri zen abian, eta ez da horretik zegoen mekanismo berbera, test selektibo bat egiten zen, batzorde bat zegoen, kasu honetan ez dago. Filmak zuzenean sartzen dira, modu automatikoan, eta 130 hori itzuli egiten zaie, baina irizpide batzuk bete behar dira hori bete ahal izateko eta frogatzeko lotura bat dutela gure kulturaren elementu batzuekin. Kultura test bat egin behar da eta gainditu egin behar da. Poloniako lekuak agertzen dira, bertako azpiegiturak erabiltzen oten diren, bertako talentua erabiltzen ote den, eta
Emaitza baiezko izan behar da 51% gutxienez. Hori da, lehenengo baldintza, eta gero badago gutxieneko gastuarena. Ezakit hemen ikusten dituzuen ongi, datu hauek, zifra hauek, baina aztertu egiten da, produkzioa nola egiten den, noski azertzen da eako produkzio bat den, edo erakunde poloniarra laguntzaile gisa aritzen den soilik. But the advantage of going for co-production is you can also use other sources of money, so you can also combine the automatic... Koprodukzio batean ere, noski, gastuetan parte hartza txikiagoa bada ere, suposatzen da, beste finantzak eta iturriak ere egongo dira. Gero bideo bat jarriko dizuet, erakutsiz nola funtzionatzen duen eskaria egiteko prozedurak. Ez dago eperik, baina badago denbora bitarte bat. Lana hasi baina 6 hilabete lehenago izan behar da, amaitu edo bilabetera, eta gutxienez kide bat Poloniakoa izan behar da. Garrantzitsuena, mekanismo honen bidez, finantzak eta gehienez ere 75%koa izango dela. Beraz, finantzaketaren zati bat dagoeneko estalita egon behar da murrizketa hori eskatu baino lehen. 3,5 milioi lau milioi eta erdira doa koprodukzio izataren edo produkzio lagungarri izataren arabera. Bideoa jarriko dugu orain. 2019, Poland offers 30% cash rebate on qualified Polish spending in film production. The system is operated by the Polish Film Institute. The support covers national and international co-productions of full-length feature, animated and documentary films, as well as series and services provided for foreign productions. Your production can count on a 30% refund if the result of the qualification test is positive and you spend a certain amount of money on producing the film in Poland. The qualification test evaluates the use of the Polish or European cultural heritage in the production, the number of shooting or post-production days in Poland, the use of locations and film infrastructure, as well as the participation of Polish artists and crews. Your project must earn at least 51% of the points available to be able to claim the refund. The minimum spending thresholds depend on the type of production. The costs eligible for a refund include Hau dira gastoren gutxieneko mugak. the production and its preparation, rental of equipment and the purchase of services, as well as payments of fees and Produkzioa, prestaketa, alokairua, ordain dezakete. and the services purchased from Polish companies. The maximum support for one project is 15 million Polish zlotys, and for one beneficiary, 20 million Polish zlotys. Proiektu bakoitzarentzako gutxienekoa 15 edo 20 milioi, gehienekoa 15 edo 20 izan daitezke proiektuaren ezaugarrien arabera. Registered office or branch in Poland. The applicant shall have a production Eta kide bat gutxienez Poloniakoa izan behar da. credits. If you do not have such an experience, you must employ a person who has it. The application has to include, among other things, a co-production agreement or an audiovisual service agreement, a script and documents confirming that 75% of the entire budget for the production has already been collected. The Polish Film Institute accepts applications throughout the year until the pool of funds is depleted. You can apply at the earliest 6 months before and at the latest 2 months before the start of work covered by the support. The Polish Film Institute processes applications within a maximum of 28 days. Another 28 days is the time needed to conclude an agreement between the applicant and the Polish Film Institute. The Polish Film Institute processes applications within a maximum of 28 days. Another 28 days is the time needed to conclude an agreement between the applicant and the Polish Film Institute.
On the basis of the contract, the Institute transfers the allocated amount to the escrow accounts. The money remains in the accounts until you complete the work covered by the support and submit a report. The Institute has 90 days to verify your report. Once the report has been verified positively, the applicant can take funds from the accounts. Remember that the application and report must be submitted in Polish. Detailed information and current documents regarding the audiovisual production support system can be found in the Incentives tab on the website of the Polish Film Institute. So basically here, if you come with the project, Beraz, funtsean, assessing like the quality of the project, what the project inork ez du ebaluatuko proiektua gaiaren edo kalitatearen arabera. Polonian, criteria in terms of, irizpide batzuk bete behar dira, but you don't need to really like convince anybody that lehen esan duan bezala, gaiak poloniar kulturarekin lotutakoak izan behar dira, eta baina gaia berez ez da aintzat hartzen. the production, spend it, prove that it's Baita ere, correctly, and then finantzaketan desberdintasun bat daude, dirua gastatu behar da, lehenik eta behin, eta gero jasotzen da dirua upfront. Right? automatikoan eta selektiboan ere berdina da. Prozedura. I'm still here until for 3 next days, so if Eta just approach hau da esan behar nizuena, labur-labur, hemen egongo naiz beste egun batzuk, eta inor galderari badu, poz-pozik erantzungo ditut. Amaitzeko bai esan nahi dudala beste zerbait, Poloniako zinemari buruz, Varsovia da produkziogune nagusia, Southern Poland and baina baditugu ere produkzioguneak hegoaldean eta erdialdean. those jobs, Talentu handiko pertsonak ditugu what we have, Polonian, I would say our cinematographers, music composers, costume eta directors are baditugu aktoreak, kompositoreak, zinemagileak, animazio artistak, editoreak, jantzi diseinatzaileak, arte zuzendariak, mundu osoan zer lanean ari direnak, eta you can see some examples of titles. nahiko ongi egiten dugu, ere sektore fuerta izaten ari da animazioarena eta postprodukzioarena. Or in terms of post-production, Adibidez, Lobin Vincentzen parte hartu dute Poloniako hainbat profesionalek, BAFTAn eta nominatuak izan dira, akademiako sarietan ere. yeah, just to show off. Wonder Womanen ere bai, besteak beste. So we had Eta actors like Steven Spielberg, hemen dituzue Poloniako film batzuen irudiak, Polonian garabatutako film batzuenak ere, Spielberg adibidez, han egon da garabatzen, eta beste asko ere dira Poloniara gerturatzen direnak. Eta maitzeko beste bideo bat daukat, ikus dezazuen zer nolako lokalizazioak ditugun Polonian. Lo hemos mandado en un zip-lap el mail, en un PDF. En un PDF está puesto el email en un zip-lap. Esta. Okay, Thank you, Anna. I think that's Very interesting presentation.
Quick question for you. Oso aurkezpen interesgarria izan da, galdera azkar bat. Since February we have about Proiektu asko eskatu dute eguneko 30ko murrizketa hori, bai, agreements 30tik gora izan dira, still in the making, so they're still in the production. But yeah, dagoeneko 14 sinatuta daude, yeah, this is produkzio fasean ari dira oraindik, baina mundu guztiko proiektua ditugu, noski Poloniarekin implikazio bat dutenak, from the water. baina esan bezala koprodukzioak ere egiten ditugu, beraz mundu guztiko proiektuak ari dira honen onura jasotzen. Are the requirements more Polish focused? In terms of subject, in terms of, for example, the main character of the movie, you get points. Gaiari dagokionez badaude baldintza batzuk, In terms of, for example, using lehen aipatu dut puntu batzuk daudela, gaia lotuta dagoen, Europako eskualdonekin, edo aktorea poloniakoa den, edo lokalizazioa bertakoa den. if you want to get the cash back, you have to shoot in Poland, in the location or in the studio. Estudioen aukeraketa, hori guztia aintzat hartzen da, eta bai, noski, elementu batzuk poloniakoak izan behar dira. Galderari badago? Hello, I'm Masi, a producer from Iran, and Masi izena dut, Irango produzitzaile bat naiz, eta oso interesgarria iruditu zait. Lehenengo aurkezpena da, entzuten dudana, beraz, lehenik eta behin zorionak ekimen honengatik, eta benetan zorte ona opa diot Poloniako zinemari. Bai Irane, bai Poloniak, hainbat elementu partekatzen dituzte, historian, ala ere, guri gustatuko guke horrelako zerbait egitea, baina oraindik ez gaude hori egiteko moduan. Hala ere, galdera zehatz bat dut, lehenengoa, filma ea guztiz edo osorik grabatu behar den Polonian, edo posible den hainbat herrialdetan grabatzea. As long as you spend enough money, so like this Produzitzaile gisa aukeratu dezakezu, baina in Poland to be eligible for the scheme. dirua, gastatu beharreko dirua gutxienez, zati bat Polonia izan behar da. Horten usteu 600.000 zegoela. Gutxieneko hori gastatu eta gero, erabaki ezakezu beste herrialde batean egitea. 600,000. Datorren urtean igo ingo dugu kopuru hori, baina urten 600.000 dira. Produzitzaile gisa aukeratu dezakezu, nola erabili, berakada hori. Beraz berdin dio 600.000 horiek non gastatzen dituzu lokalizazioan, zerbitzuetan, baldintza bada, baude kostu norgarri batzuk, lokalizazioak, produkzioa, ostatua, kontratazioak, efektu espezialak eta abar kontratatzea, hori guztiak aitzatesten dira. Anyone else got any questions for Anna? Lehen eskuren bat ikusi dut altxata, ez dago beste galderarik, ez? Anna, that was very interesting. Ongi. So we'll move on to part 2, where we'll talk about Orain bigarren zatira, Project Under the pasako Tree, gara, the producer and the sales agent here. eta bizilagun onak proiektuari buruz, hitz egingo dugu orain, hemen dugu produzitzailea. So Under the Tree was a Icelandic, Polish, German, and Danish co-production Koprodukzio bat da, project, and how it came together Polonia, Islandia, Danimarka on another project. eta Alemania dira parte hartu duten herrialdeak. Azalduko diguzu pixka bat nola sortu zen? Under the Tree, bizilagun onak, produkzio hau. Bai, bigarren aldia zen elkarlana egiten genuela, produzitzaileok elkarre ezagutu genuen askoz lehenago, eta elkartu ginenerako filma grabatuta genuen, baina postproduziorako funtsa behar genituen. Eta hau da, European Salesekin egin genuen lehenengo produkzioa. Dagoeneko ezaguna egiten ari zen, Europa osoan,
Eta tira, azken batean erabaki genuen elkarrekin lan egin genezakela eta pentsatu genuen ere ea ze proiektu egin genezaken etorkizunean. Eta hori izan zenean zuzen ere bizilagun onak filmaren sorrera eta kasu honetan erabaki genuen Poloniarekin lankidetza egitea filma gauzatu nahi genuelako eta baitaldea postprodukzio eta langileak Poloniakoa zirelako. Hasieratik nahi genuen gainera lankidetza Poloniarekin izatea, postprodukzioa, alderdi bisuala, efektu bisualak eta abar batez ere Polonian egindakoak ziren eta halaxe nahi genuen hasieratik. Nola lortu genuen finantzaketa anak azaldu duen bezala, baldintza jakin batzu betez gero finantzaketa lor daiteke Polonian, Polish Film Institutera joan ginen eta guk baldintzak betetzen genituenez, lortu genuen finantzaketa hori, lanaren zati handi bat ere Islandian egin genuen, baina lau herrialdeen artean lankidetza oso natural bat sortu zen, konfiantza handikoa. Polish Film Institutek nahiko diru kopuru handia eman zigun. 250.000 euro ia. Koprodukzio baterako diru kopuru handia da. Eta koprodukzioetan dena atorongi beste herrialdetan, gainera bizitza kostu handiagoak genuelako, Poloniarekin alderatuta, eta horregatik oso garrantzitsua izan zen laguntza hauek edukitzea. Beste proiektu bat egitenari ginen, aldi berean ere, eta proiektu guztia pakete bat bezala saltzeko finantzaketa hori bar genuen. Eta horretan lagundu zigun Poloniako finantzaketa. Kontatuko diguzu pixka bat produkzioa, prozesua, nolakoak izan ziren? Beraiek hobeto kontatzen dute historioa. Historia oso sinplea da, bi bizi lagun daude, zuhaitz badago, eta zuhaitzak bi bizilagunetako baten portxean itzala ematen du, eta oso ikusgarria da, Islandian ez dagoelako zuhaitzik. Eta Islandian komedia bat zen, ez dagoelako zuhaitzak, eta historia Islandian gertatzen zen, barregarria zelako zuhaitz batengatik borrokatzean. Efektu berezia, postprodukzioa Polonian egin ziren. We actually started to talk about it when there was a first draft of the script, so it was quite early. So we could also give our voices to this. Eta behin historia sortuta zegoela, nahiko azkarra eginen gidoia idazten, nahiko azkarra eginen ere ahots estudioekin. Gure helburua zen proiektu hau bakana izatea, horregatik erabaki genuen ere Islandian kokatzea. Eta azkenean nahiko erantzule sentitzen nintzen ere, produkzitzaile gisa. Hautatu nindutelako, nola lortu zen dituzten funtsak beste herrialdeetan. Zenuten? 160 Islandiatik zetorren zuzen, beraz ez genuen lortu finantzaketa herrialde guztietatik. And there are like more and more projects coming, so Beste 15 ez genuen lortu, ohiko erakundeetatik, epe oso luzeak dituztelako, nazioarteko erakundeetan ere kostatu zitzaigun, eta 115 baino ez genuen lortzen. Horrexegatik erabaki genuen gutxien film txikiaren bidetik jotzea, baina garai hartan beste mekanismorik ez zegoenez, ez genuen lortu. Hala ere gu jarraitu genuen, funtsak eskatzen eta eskatzen,
Do you find your approach varies considerably when you're working on different co-productions with different partners? I mean, I know obviously you worked in Iceland before. Was it quite a Tira, smooth process? Islandiakin lan egin ondoren gero prozesua motela zen, segurasko, baina oso modu desberdinean lan egiten dute segurasko, ez da? Tira, 2015an sortu genuen konpainia, eta sensazioa zien hasieratik ez genekiela ezer. Eta ikasi egin nahi genuen, eta zaila da esperimentuak egitea, batez ere internazionalak direnean, eta zu hasi berria zarenean. Izan ere, sistema desberdinak kombinatu behar dira, jendearengan konfientza eduki behar duzu, eta ordura arte ez genituen ezagutzen, gainera rol berriak bete behar dituzu, kultura berriak ezagutu, hizkuntzak ere bai, eta horren bestez, biok geunden, ez genuen esperientziarik merkatuan, Europan merkatuan eta beste merkatu batzuetan, eta horrela hasi ginen gu. Erabaki genuen produkzioak sartzea eta iruditzen zitzaigun interesgarria zirela, gure etzabeitzatarla ziren, eta behar bada batzuk ez ziren, handiak, txikiak, arriskuak minimalizatzeko, eta besteengandik ikasten hasi ginen, gu baino esperientzia handiagoa zutelako garai hartan besteek. Horren bestez, nazioartean lanean hasi ginen, horrek esan nahi du 2, 3, 4 herrialdeen artean egindako lanak zirela, hau da, bazkide gisa hasi ginen lanean Greziarekin, Frantziarekin, eta behar bada beste herrialde batekin produktore txiki gisa, adibidez finantzaren 20 jasoz, 3. herrialde horretatik, eta proiektu txikiekin hasi ginen. Islandia, Dinamarka eta Alemaniaren arteko koprodukzioekin, eta gero nazioartean gehiago egiten hasi ginen. Konturatu ginelako errazagoa dela eta askoz ere interesgarria gaur dela horrela funtzionatzea, herrialde gehiago ezagutu eta jende gehiagorekin topo egitea. Tartaren zati txikitxo bakarrik har dezakezu, baina prozesua hasieratik jarraitu dezakezu. Eta Under the Tree-ren esperientzia, da, oso desberdina izan zen. Elkar ezagutzen genuen, laguna ginen, ordurako, baina beste herrialde batzuekin lan egin genuen. Lehen bizi, ezagutzen duzunean pertsona bat ez dakizu nolakoa den, eta gero ikasten duzu haiekin lan egiten, eta gero ikusten duzu nola funtzionatu beraiekin. Ez da bakarrik paperak betetzea eta dokumentuak egin, aurrekontuak prestatu, eta gero finantzak eskaini. Ez da hori, kontu asko zer intensoagoa da, trinkoagoa dela. Adibidez, Kazajstaneko jendea ezagutu dugu, Errusiakoa, Poloniakoa eta Frantziakoa, eta denok oso desberdinak ginen. Eta hor adibidez ikusten duzu, frantzesekin batzutan ez dakigula zertaz ari den, eta beste gauza bat dutela behar bada esku artean, besteekin alderatuta, horlako gauza gertatu zaizkigu. Baina elkarrekin gaudenean, adibidez, guk badugu konpainiarekin, adibidez, guk hemen aipatu dizkigute gure bizilagunak, ez da? Eta hor produktuak trukatzen ditugu haiekin, eta hori izan zen kasu honetan lehen enpresa, gurekin bat egin zuen, eta lehen kolaborazio bat egin genuen haiekin, gure bizilagunekin, esaten genuen bezala, eta horren bestez hori lagungarri izan zitzaigun, guri, nolabait esateko, zuk ezagutzen ez duzuen norbait, baina partekatzen duzunean, arriskua, eta ikusten duzunean zer den gauzarik onena proiekturako, eta kasu horretan horrela izan zen. Etzen bakarrik finantzak kontua izan, sormen kontua ere izan zen. Beraz, bai, oso interesgarria izan behar da, herrialde desberdinekin lan egitea, konpainia desberdinekin, ikuspegi desberdina duten haiekin, ez da? Hori lagungarria izango da, noski baietz. Zein da Islandian grabatzearen esperientzia, nolakoa da? Tira, hori behar bada duela 2 hilabete pentsatu izan bagenu, adibidez, pentsa, ekoizleak eta koproduktoreak ere Poloniara etorri ziren, etzen gure ardura hori behar bada, setaren kontua, baina pertsonala asko ere murriztuagoa da, denok egiten dugu dena, eta lan zehatzak egiten genituen Poloniaren aldetik, baina Alemanen aldetik etzen horrela. Beraz, setean, elkartu ginenean, hor nolabaiteko estanda egon zen, zuek hori egin behar duzu, zuek hori, eta konturatu ginen oso zehatzak izan behar genuela, ordura arte baina askoz ere gehiago, eta orain Islandian ari gara, Under the Tree baino film txikiagoa filmatu dugu orain, eta orain jende berria ezagutu dut, eta oso posik gelditu nintzen, ikusi entzutenean
ikusi nuenean Islandiarrek erabaki zutela Poloniarrekin lan egiten jarraitzea, eta gonbidatu zituzten Poloniarrek Islandiara jun eta han lan egitera, bai? Oso esperientzia esgarria izango da, herrialde ezberdinetan egon, kultura ezberdinetan, oinarri ezberdinetan, hizkuntza ezberdinetan lan egiten duen jendearekin, erronka izugarria ez da? Bai, hala da. Berbada ez Islandiarekin, berbada hori dagoeneko haiekin lan egin dugulako hainbat aliz haiekin, ez da? Baina bai, nola ez, hala da, lehen egunak funtsezkoak dira, orduan elkartzen da jendea eta ezagutu, ikusten duten nola komunikatzen diren, oso ideia ona da, inglesa ezagutzea, ikusteko nola, eta ikustea, adibidez, kudeatzaileek ere, adibidez, hori menderatu behar dute, denekin komunikatu alizateko, eta batzuek nahiago dute beren hizkuntzan lan egitea, eta hori amesgaiztoa bihurtzen da. Baina bai, erronka ederra da. Bai, euki aldituzue konpentsazioak beste produkzio batzuek, produzitzaile batzuen gandik? Bai, hor badago olatu bat, nolabait jendea galdetzen hasi zaigu, lehen ez bezala, adibidez Amerikarrak, bai? Batzuk konturatu dira Europa lurralde ona dela berentzat filmatzeko, eta ez dutela horrelako aukerarik Estatu Batuetan adibidez. Eta, bai, herrialde aberatsen gandik etorri zaizkigu, asko. Adibidez, Poloniako bete beharrak betetzen dituztenak, eta proiektu gutxiengoen proiektuak behar bada gutxiago iritsi dira, ez gara haiengana iritsi, eta batzuetan gainera herrialde batzuetan bete beharrak banatu egin behar izaten dira, eta horremestez lanen zati handi bat Poloniari esleitzea behar bada ez da izan interesgarria haientzat, baina bai, lan ederra egin dugu. Eta gainera Under the Tree oso arrakastatxua izan da, ez da? Bai. Nola lortu zuen hori? Bai, filma arrakasta izan du. Sundance, Berlin, Cannes, Locarno, Donostiako zinemaldian egia esan ez zuten arretarik jarri hasiera batean, bai, ez, Veneziak ez. Bai, gero Torontorako gonbidapena jaso genuen. Eta hori etzen gure hasierako ideia, ez genuen planeatu horrela. Gero Horizontirako gonbidapena jaso genuen. Eta hor sortzen ari diren zuzendarientzako atalean egon ginen, eta kombinatu egin genuen Torontorekin. Eta gero, gidoiari dagokionez, hor Frantzian interesa agertu zen, enpresa baten gandik, eta horrekontuari dagokionez ere hitz egin genuen hor, Horizonterekin. Eta bigarren salmenta Magnolia izan zen, Amerikako enpresa handi bat izan zen, gainera, eta oso harrera ona izan zuen, eta hasi ziren galdetzen beste saioen inguruan, eta Magnolia iritsi zenetik, urrengo egunetik, banatzaile oso guztiak hasi ziren galdetzen eta iristen, eta ez dakit dirua galduko zuten behar bada, ez dakit Polonian etzen arazorik egon, banatzaile indartsu bat egon zelako. Bai, behar bada denbora batez, bai, filma 7 hilabetez prest egon zen, eta gero hasi zen, zinemaldietan, eta frustrazio iturri izan zen guretzat. Bai, gainera normalean festivaletan hasi baino lehenago aritzen gara produktorek alde batetik bestera, eta egoera arraroa izan zen horregatik. Itxoin egin behar izan genuen sari handiak etortzeko. Espainian egon ginen, gainera 30.000 admisio eduki genituen Laventuran,
eta guretzat egon ziren merkaturik garrantzitsuenetakoak hauek izan ziren, Espainiakoa, espektazio baino, esperotakoa baino altuagoa izan zen nola nahi ere. Tira, emozioak, nola ez, emozio handiak biziko dira ikusterakoan hau nola doan, ezta? Bai, guri hori gertatzen zaigu askotan, nik adibidez gidoi hartzen dut, edo Klaudiak, eta informazio asko trukatzen dugu jendeari buruz, gure lankidei buruz, batzutan gauza bat proposatzen dut, eta besteekin txekeatzen dut, besteek ere proiektua ezagutzen dutelako, eta hor bestez ikusten dugu norbere aldea, hor norbere esperientzia dauka, batzuk gehiago lan egiten dute merkatu nazioartekoan, Klaudia oso persona importantea da finantzen alorrerako, eta esaten diogu, tira, sorte hona eduki zazula, saiatu, eta lortu zazu. Eta adibidez, Klaudiak lan egin du adibidez Txilekin koprodukzioak lortzeko, Kazakstanekin, eta munduko beste leku batzuekin, adibidez, Eba ere gurekin egoki dugu, eta denok nahi dute berarekin lan egitea. Behar bada ez daki ezetz esaten, eta horre bestez denok presionatzen dute, eta proiektu asko ditu. Eta horre bestez, proiektua metatu egiten ditugu, elkartu, eta ikusten dugu, ea norbaitentzat badagoen zerbait ongi etor daitekena, ikusi behar da etxeko filmekin zer gertatzen den, hau da, guk ez ditugu horren beste prestatu, funtsen arazoaren gatik. Agia esan, Poloniaren kasua izan daiteke, nazioarteko produkzioak egin behar dituzu, arrakosta edukitzeko. Ez dut uste posible izango zenik Polonian 20 urtez gutxiengoekin lotutako produkzioak egin ditzakezunik, Bai, gure artean oso poliki hazi da gure arteko kolaborazioa, bizilaguna garelako, eta gu bazkide gara eta bizilagunak ere bai. Eta elkarren ondoan bizi gara, eta egunero ikusten dugu elkar, erosketak egiterakoan adibidez. Eta hasieratik hasi ginen eztabaidatzen zer nolako arazoa genituen, batzuk eta bestek, eta ikusteko batzuetan proiektu berberak aztertzen ari ginen, baina bestalde, bidaiatu egin nahi baduzu, produzitu egin nahi baldin baduzu, eta benetan nahi baldin baduzu zure zuzendariaren ondoan egon eta setean egon, benetan denbora pasa hor, ezin duzu. Eta orduan, zenbakiei eta estimazioi buruz, jakiteko ordua sartu behar dituzu, eta bidali egin behar dituzu estimazioak, eta horren bestez denbora arazoak genituen, baina alde berean konturatu ginen, gauza berak gustatzen zitzaizkigula eta trebetasun erabat desberdina genituela. Hau da, gizakiagaren neurrian normala da, ezta? Eta orduan, konturatu ginen, gauza batzu izena jarri behar geniela eta elkarrekin lan egin behar genuela, nola bait? Martinek nire proiektuak irakurri zituen eta bidali egite zizkidan bereak, eta adibidez Donostiako zinemaldira joaten zenean, edo Veneziara, elkartu egiten ginen eta elkarren proiektuak gain begiratzen genituen, eta mezuak trukatzen genituen, adibidez besteen lanak irakurtzerakoan, adibidez zerbait gehitu behar genuen edo ez, eta batzuetan berak arazoak zituenean aurrekontuekin, guk ere parte hartzen genuen, eta ikusten genuen, nik adibidez ikusten nuen zerbait handiegia zela, esaten nion, bere aurrekontuan, eta horren bestez gauzak izendatu egin behar genituen nolabait, eta konturatu behar ginen adibidez, Klaudiarekin bildugu naiz, gero Martinekin, eta ikusten genituen, tira, nola funtzionatzen dute gauzak, oso galduta gauden momentu batzuetan, eta horren bestez gauzei izena jartzeko beharra aurkitu genuen, jendeak ulertu zezan, hau ez zela kanpaina individual bat, eta guk hor gure konpainietan produzitu behar genuela proiektuak, eta lehen begira da, Europako filmen salmentei eman behar geniela, eta hori zela gure harretaren jomuga nagusia, baina sortzen lanarekin ari garenez, hor konturatu ginen finantza arazoak garrantzitsua zirela,
bestela diru arazoak edukiko genituen, baina, adibidez, 3 konpainiak aukera ematen baldin badizute zirkulatzeko nolabait ere, adibidez hor aukerak egon daitezke, eta aukritu dezakezu modua, adibidez, banaketa etxe batek zuri diru ordaintzeko. Beraz, ikusi behar izan genuen hori nola egin behar zen. Bai, Martin, bestalde, aipatu duzu, adibidez, Kazakhstan edo Txile bezalako herrialdeekin lan egiterakoan, Blankita proiektua egin zen dituela Txilereken adibidez. Esaiguzu, nola ari da funtzionatzen hori guztia, edo nola funtzionatzen du horrek? Tira, zuzendari honen bigarren filma da, lehena Jesus izan zen, hemen egon zen, Donostian. Eta ari naiz Fernando Buzzoniren Blankita filmaz, hain zuzen ere. Eta bilera bat eduki genuen Berlinalen, etzen oso bilera produktiboa izan, egia esan, iruditzen zait une hartan ez genuela proiektura ongi ulertu. Eta gero lortu zuten funtsak eskuratu zituzten koprodukziorako Venezian. Eta ordu ontxe konturatu ginen funtsezkoa zen hartaz. Hau da, gure ikuspegitik, Poloniaren ikuspegitik konturatu ginen modu hartako proiektu batek lehiatu egin behar duela, adibidez, Frantzia bezalako leku batean funtsak lortzeko eta beste titulu askorekin lehiatu behar duela. Hori da egoera. Adibidez, Polonia eta Txile arteko koprodukzio bat berri entzundakoan eromena, erokeria bat zirudien, baina Klaudiarekin hitz egin genuen eta esan zegoen, zergatik ez? Guk bai, irteera ikusten genuen, hor, salmentak egiteko modua ikusten genuen, baina funtsa falta zaizkigun. Eta gainera diru gehiegi zen. Guk normalean lortzen ditugun funtsekin estaltzeko diru gehiegi zen. Estaldura hori ez genuke edukiko. Eta horren bestez zer egin genuen? Bilatu genituen funts batzuk Brasilgo bazkide batzuekin. Eta baliatu genuen, edo aprobetxatu genuen, hain zuzen ere sistema bat. Dagoeneko sinatuta duten Txile eta Brasil arteko aldebiko hitzarmen bat. Eta gero, eskatu genuen, bai, beste funts batzuk eskatu genituen Rotterdameko zinemaldian, adibidez. Eta horren bestez, bai, proiektu horrek ez zuen ezer lortuko Frantzian, baina gurekin bai, lortu zuen. Bai, horixe izan zen lehen ideia. Konturatu ziren, Martinek esan duen bezalaxe, horrelako proiektuak normalean Frantziarekin koproduzitzen zirela edo Alemaniarekin, eta Txile eta Poloniaren arteko koprodukzio bat izugarrizko erronka zen, ikusteko kooperazio horrek ongi funtziona zezaken edo ez, eta nola funtzionatuko zuen. Eta egin genuen, eta zinemagintzako Poloniako institutuari esker hori posible izan da. Tira, eztabaida irekiko dugu, aretoko kidek parte hartu dezaten galderak edo iruzkina badituzu aurrera. Kolombiarra naiz, kaixo, eta galdetu nahi dizuet. Unetxo bat, itxoin segundotxo bat. Bai, tira, 500 milioi gaztelania iztun daude. Zein proiektu dituzue Latinoamerikarekin batera kolaboratzeko eta zinemaldietan pelikula horiek erakusteko? Zein aurre ikusten dituzue? Bai, iruditzen zait tituluak polonieraz izan beharko direla, hasteko. Esan nahi duzu film latinoamerikarrak, hau da, poloniara datozenak edo alderantziz? Hau da, esan nahi dut film poloniarrak, baina bere azpitituluekin datozenak, eta banaketa komertzial bat izango dutenak, adibidez, Kolombia da 3. herrialdea, Brasil eta Argentinaren ondoren Polonia du 3. presentzia, horren bestez baditugun lotura kulturalak esploratu ez direnak behar bada. Ez dakit pentsatu ote duzuen, nola bihurtu lotura hori, edo nola bihurtu migrazio hori, historia hori, eta Poloniako estrategia batean, ez? Amerika Latinan gaztelaniarekin egon daiteken balizko estrategia bat nola gauzatu, ez dakit pentsatu ote duzuen.
There is a scheme in the Polish Film Institute, it's been... Bueno, badago eskema bat, bi gauza aipatuko ditut. Badago eskema bat, Poloniako institutuan aldatuz joan dena, poliki-poliki. Iaz jarri zen martxan, baina ez zuen ongi funtzionatu eta aldatu egin da. Aldatu egin dute, hau da, Poloniako filmak sostengatzeko programa bat da, filmak polonieraz grabatzen dira, baina gero, funtsak daude, zertarako? Baitzuli alizateko. Only this part for translating the films. Hain zuzen ere, In terms of like bigger cooperation, I guess... beste hizkuntzetan entzun alizateko. On producers so much. So this is also the thing why we brought here Beraz, hori egin dugu orain arte, them, but we have some more. Poloniako produktoreekin eta ekoizpenetxeekin, hau bat hemen dago, Eta aretoan badaude beste batzuk, Poloniako produktore horiek batzuk hemen daude. Like if you're going to join us today for the happy hour, we have like 10 Tira, gero, etorriko baldin bazara, adibidez happy hour jaira etortzen baldin bazara, beste pertsona batzuk ere egongo dira merkatu horretakoak, Poloniako merkatukoak, eta haiekin hitz egin ahal izango duzu. Hau da, kolaborazio hori bilatzeko. Egia esan, orain arte aipatu dugu, hori proiektu motaren araberakoa da, neurri handi batean, kolaborazio hori. Eta hor bilatu dezakegu behar bada kolaborazio organiko bat. Guri dagokigunez behintzat oso irekieta gaude. Beste herrialde batzuekin batera lan egitera, eta beste merkatu batzuk irekitzera, nola ez? Galdera gehiago. Brilliant, okay. Well, thank you very much to the panel. Beraz, eskerrik asko, solaskide guztiei, oso interesgarria izan da solasaldia, eskerrik asko eta agur.